Alderdi Popularreko idazkari nagusiak azpimarratu du Esperantza Agirrek urte asko eman dituela herritarren zerbitzuan lan egiten bokazio handia erakutsiz. Lehen mailako politikaria da eta oso garrantzitsua Alderdi Popularrarentzat, esan du María Dolores de Cospedalek. Esperanza Aguirre ha sido, es y seguirá siendo un referente del Partido Popular de toda España. Antonio Basagoitik ere Esperantza Agirreren ibilbidea azpimarratu du. Haren erabakia ulertzen duela esan du Basagoitik, oso gogorra omen delako politika. Hala ere, erabakiak penatuta utzi duela adierazi du. Pena porque le tengo aprecio, pero creo que seguiremos contando con su apoyo para defender las ideas del Partido Popular. Tomas Gómez, Madrilgo sozialisten buruzagiak esan du, aro berri bat zabaltzen dela Madrilgo erkidegoan, Alderdi Popularrean inork ez duelako Esperantza Agirreren garrantzia. Orain zer galdetu diotenean, sozialistak Madrilen gobernatzeko prest daudela esan du. Porque nosotros estamos también preparados para gobernar mañana mismo esta comunidad. Izquierda Unidako bozeramaileak adierazi du dimisioak begibistan uzten duela Esperantza Agirreren politika ekonomiko eta sozialaren porrota.